Kaixo, gaur kanpoko prozesu geologikoak ikusiko ditugu. Lau dira, meteorizazioa, higadura, garraioa eta sedimentazioa. Lehenengo ikusiko dugu. Meteorizazio mota batzuk dauz, hiru. Mekanikoa, kasu honetan harriak apurtu egiten dira tentsioak sortzen direlako bere baitan. Kimikoa, bertan aldaketa kimikoa gertatzen dira eta harria disgregatu desegin egiten da, eta biologikoa. Kasu honetan, izakiek hartzen dute parte eta harria apurtu egiten dute mekanikoki edota kimikoki aldatu egin aldabe. Meteorizazio mekaniko hiru mota ikusiko ditugu, lehenengoa gelifrakzioa izango da. Kasu honetan, euri egitean zirrikituetan ura sartu, gero ostean izotza bihurtu alda, eta izotzak volumen handiagoa duenez presioa sortuko du harria puskatu arte. Temperatura aldaketak baldin badira eragileak sortuko den meteorizazio mekanikoa termoplastia deitzen da. Kasu honetan, badakizue beroarekin dilatatu egiten direla harriak. Baina mineral guztiak ez dira berdinak, batzuk dilatatuko dira gehiago eta beste batzuk gutxiago. Kolore desberdinak duten, adibidez. Ostean, uzkurtu egingo dira mineralak, baina, karo, modu berean ez dira uzkurtuko. Beraz, tentsioak sortzen dira mineral desberdinen artean, eta azkenean harria puskatu egiten da. Beste meteorizazio mekaniko mota bat gerta daiteke harriak erori egiten direnean, goiko harriak erori eta kolpearen ondorioz, talken ondorioz apurtu egin daitezke, edota azpian harrapatu dituzten harriak apurtu aldira. Kasu honetan, gravitateak badauka zerikusi nabarmena. Meteorizazio kimikoaren kasuan, mineralak erreakzionatu egiten dabe normalien urarekin, izan daiteke euri-ura edo lurrura edo dana delakoa, eta sortuko diren erlibeak tipikoak izan daitezke. Kareharrietan, adibidez, kasu honetan, sortzen den erliebea lapiaza deitzen da, meteorizazio kasu honetan, temperaturak zenbat eta altuagoak izan errazago gertatzen da reakzioa, eta ezetasunak argi dagoenez eragina edukiko du. Granituetan sortzen den erlebea arkadia deitzen da, granitozko bolak. Ikusi daitezke Galizian edo Estramaduran edo leku granitikotan. Meteorizazio biologikoaren kasuan, adibidez, sustraiek eragin aldabe edota likenek. Zuhaitzetako sustraiak arrakaletatik sartu egiten direnean, eta tamainuz handitu egiten direnean, presioa egingo dute arrakalaren alde bietarantz, eta harria puskatu egin aldute mekanikoki. Likeraren kasuan, bere metabolismoaren ondorioz erreakzio kimikoak gertatzen dira, eta harria disgregatu edo pizkanaka desegiten joan aldira. Meteorizazioaren ondorioz, plastoak sortzen dira. Hau da, harri zatiak, partikulak, tamaino desberdinetakoak, bereiztu egiten dira jatorrizko harritik. Eta edozein eragile geologikoaren pean higatu egin aldira. Eta, adibidez, kasu honetan, bereiztuta baldin badaude jatorrizko harritik, higatzean erori egin aldira, gravitatearen eraginez. Higaduraren eragile desberdinak egon daitezke, hemen lau aipatuko ditut, baina egon aldira eragile gehiago. Haizearen kasuan, ibaiaren adibidea lurpeko urak eta itsasoa. Haizeak eragina handiago edukiko du klima lehorretan, ibaiak klima hezeetan higatuko du gehiago, lurpeko uren ondorioz kobazuluak agertzen dira,
eta itsasoaren eraginagaitik igatu egiten da kostaldea eta urradura plataformak sor daitezke. Behin igatuta gero, material horiek garraiatu egiten dira. Adibidez, ibaiak garraiatzen ditu mendi hauetako materialak itsasorantza, glasiarren kasuan, zirkuglasiarrean igatutako materialak miak garraiatuko ditu, edo haizearen kasuan partikulak dunatik gora bultzatuak direnak dunaren beste aldean eroriko dira, eta horrela duna leku aldatu daiteke. Garraiatu ondoren, plasto horiek edo partikula horiek sedimentatuko dira. Haizeak eraginda, dunak sortuko dira, itsasoren eraginpean hondartzak sortuko dira, urbasen eraginegaitik deiekzio konoak sortuko dira, glasiarren gaitik harri tamaino desberdinetako materialak metatuko dira glasiar milaren amaieran, morrenak deitzen dira egitura hauek, ibaiaren ondorioz sor daitezke adibidez deltak, hemen daukagu Ebroko delta, eta lurpeko uren ondorioz estalaktitak edo estalagmitak sortuko lirateke. Eta amaitzeko, ariketa bat egingo dugu klasean, non etxe desberdinak ikusiko ditugun eta ikusiko duguz bakoitzaren abantaila eta desabantailak ingurune horietara egokituta dauden edo ez ikusteko.